duela urte bete gai honen inguruan hitz egin genuen baita ere, E, orduan, esaten genuena zen, e, solokoetzeko igogailuan dauden telefonia mugikorreko antenak neurrizkanpoko kanpoko emisioak ematen zituztela eta neurriak hartu bar zirela. Bere momentuan udaletzeak, bueno, esuen konpromesurik hartu eta baloiak, ba bueno, e, zaharkitutako araudi bati edo errua zaharkitutako araudi bati botatzen sion. bete pasatu da, solokoetzeko guraso hauek eh konpromesu ezberdinak entzun dituzte, baina konpromesu horietako bat ere ez da egikaritu. Alde batetik, eusko jaularitzak esan zien ikastetzean pantaiak jarriko zituztela telefonia mugikorreko emisio hauek ikiditeko, baina eusko jaularitza atzera bota, bota du, eta bota da, eta ez du ez ikastetzea apantaiatu, ez? Eta guk hori da, e, badakigu apantai, apantaiamendu hori, hogeita irumila euro balio duela, hau da, ezer gutxi, horregatik enplazamendu bat egin nahi diogu Eusko Jaularitzari pantaia hori ordaindu dezan, baina e, hori egiteko edo pantalla hori esartzeko konpromesua Eusko Jaularitzak hilabete baten buruan hartzen ez baldin badu, guk planteatzen duguna da, batzaren adostasunez, 2000 eta mabosgarren e, urteko aurrekontuan Bilboko udaletzeak sartu dezala, zolokoetzeko ikastetzen honetan pantalla jartzeko diru partida bat. Azken finean, umen eta irakasleen eta bizilagunen osasuna e, zalantza, e, bueno, arriskuan dago, eta horregaiti pentsatzen dugu edozein neurri, hartu daiteken edozein neurri gutxi izango dela emisio hauek ekiditeko.